Ikusi alduzu berriak irakurlei egin dien deia, 3000 kide behar ditugu etorkizuna eta independentzia bermatzeko. Lehenkoan ikusi nuen bai mezu hau egunean. Berriak modu irekian eskaintzen ditu bere eduki guztiak, baina ezinbestekoa da irakurleek egunkaria ekonomikoki sostengatzea. Egunean 4 irakurleek ekarpena eginda, bi urtetan beteko luke 3000 babesle lortzeko helburua. Eta nola babestu dezaket? Aukera ugari dituzu, irakurketa ohituren eta zure alen arabera. Kontaidazu zehatzago. Online irakurtzen alduzu berria? Goizero. Bada, igeroko eta urteko ekarpena egin dezakezu orduan. Digitalean irakurri arren, paperean ere gustura asko irakurtzen ditut albiste batzuk. Orduan, arpidetza egitea gomendatzen dizut. Aste osokoan, astegunekoa edo asteburukoa egiteko aukera daukazu. Aizu, baina zu gaztea zara ez da. Zer da gaztea izatea? 30 urtetik beherako intzat, kuota berezia daukagu. 30 € urtean. Ara, biharko utzi gabe egingo dut ekarpena orduan. Funtsezko zerbitzua ematen digu berriak euskaldunoi, eta segituko badu, irakurleok ere egin beharko dugu bultza. Espezial eta zabaldu inguruan ere, txiki askoren ekarpenarekin betetzen dira eta helburu handiak.